Arratsalde on guztioi. Azken hilabeteotan, Olatz, Patxi eta Xua ez banatzeko hainbat ekimen egin ditugu gure plataformatik. Eskakizun honetara, orain artean batu zareten norbanakako eta talde guztiak eskertu nahi ditugu. Ez dira gutxi izan, Patxi Uranga eta Olatz Lasagabasterri, Xuaren gurasoak, legeria arrunta aplikatuz, familiaren banaketa ekiditea eskatu dutenak. Orotara, 2220 pertsonek babestu dugu eskakizuna. Usurbilgo eta Orioko 88 talde, elkarte eta merkatariek era berean atxikimendua azaldu dute. Bereziki nabarmendu nahi dugu Arartekoaren aldetik jasotako arreta eta bere esku dagoena egiteko prestutasuna. Baita Usurbilgo ikastolarena eta parrokiako 2 erretoreena. Beren izenean, familia ez banatzeko eskaera bideratu baitiete, espetxeko zuzendaritza orokorrari eta zaintza epaileari. Halaber, Orio eta Usurbilgo udaltalde guztienak aurkeztu genuen mozioa aho batez onartu zutelako iazko urriaren 31an. Era berean, Batzar Nagusietako talde gehienek ere mozio berberarekin bat egin zuten joan den urtarrilaren 8an. Erakunde horiek ere beren akordioen berri eman diete, espetxeko zuzendaritza orokorrari eta zaintza epaileari. Tamalez, ahalegin hauek ez dute emaitzarik izan, eta gaur, 3 urte beti dituen egunean, Xua bere gurasoengatik banatu egin dute. Azken orduko berri bat ere jaso dugu. Zaintza epaileak espetxetik egun batzuk ateratzeko baimena ukatu die, Olatz eta Patxiri, naiz eta 2. graduan izanik horretarako eskubidea izan baduten. Baimena ez onartzeko argudioen artean honakoa. El permiso resulta en este momento prematuro, desaconsejable y difícil de entender socialmente. Guri bai egiten zaigula arrazonamendu hori zaila ulertzea. Izan ere, arestian aipatu ditugun atxikimendu guztiak hutsean uzten dituzten epaileak jarritako arrazoiak. Gaur, Xua motxiladun ume berri bat bilakatu da. Eta beren ama edo aita, edo biak, ikusteko 100 kilometro egin behar dituzten 102 umeen zerrendara gehitu da. Egoera krudel honi irtenbidea emateko garaia da. Gomendagarria da eta sozialki ulergaitza. Dena da egun oraindik bere horretan mantentzea. Horregatik, injustizia honen kontra borrokatzen jarraituko dugu. Ume horiek lehenbailehen motxilak gainetik erantzi dezaten. Xua gurasoekin etxera.